eta ongi etorri Urbaintalenteko final nagusira. Epaimaila aurkeztuko dizuet. Patricia, Txema, Maria eta Ostakio. Eta besterik gabe, Sar da hila lehenengo taldea. Egunon, nortu zarete? Bros Kristaldea. Noki zatozte? Bros eta Princesu Artetatik. Oso ondo, hasi nahi duzuenean. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long. Tonight, hit the dance, hit the dance. I got all I need. No, I ain't got this, I ain't got this. I got you, baby. Kaixo guztioi eta ongi etorri gure musikalera. Ni Manes naiz eta gaurkoan narratze bezala ibiliko naiz. Ni naiz izango gaurko protagonista bakarra. Aurrera, Princesu Arteko Eder eta Iñaki eta Pizkiaren semea. Fatima Edurne Zuriren alaba. Agia Kampanilaren alaba. Ana Rapunzelen alaba. Endika Zeusen semea. Enaiz Katubotadunaren semea. Mikel Peter Panen semea. Eta aurrera Anoz Naroa eta Izar dantzari profesional. Eta Bronzu Arteko Naia Hechicera Malbadaren alaba. June Garcioren alaba. Usue Rocia Nubisen alaba. Ander Satanasen semea. Joaquin Dracularen semea. Aier Zientzialari Zoroaren semea. Usuri Zuraren alaba. Eta Maiteko Uste Zubia eta Martina Bronzeko dantzari profesionala. Aurkezpen egin ondoren, liburu bat irakurtzeko garaia da. Bazen lurralde urren batean bi uhartez osaturiko herrialdea. Bi uharte horiek oso ezberdinak ziren. Princesu Artean aberatsak, jende ona, ondoeziak eta dotoreak bizi ziren. Bronzu Artean berriz guztia beldurgarria zen eta jendea gaiztoa, bihurria eta gaizki estia zen. Halako batean bi uharteak elkartalka egin zuten.